Zigorri gabe aske gelditu da, Putzuzulo gaztetxea dagoen eraikina okupatzeagaitik Donostiako epaitegiak maiatzean epaitu zuen J.A. Zarauztar gaztea. Duela ia 4 urte gertatutakoagaitik epaitu zuten. Izan ere, 2005ko urriaren 30ean eraikin hori okupatu zuen Zarauzko gazte talde batek. Ebazpenean, epaileak esan du, eraikina utzita eta egoera txarrean zegoela. Absolbitu duten gaztearen abokatuak Mikel Elorzak albistea pozgarria dela adierazi du. Gainera, ez da frogatu epaitua izan den gazteak ireki zituenik ateak, ez da atean egindako kalteak berak sortu zituenik ere, eta beraz zigor kodearen arloan zigorra jasotzeko adinako ekintza ez zela izan erabaki du epaileak. Maiatzean izan zen epaiketa. Bertan, eraikinaren jabe Luciano Solaluzek akusatuaren aurka deklaratu zuen eta eraikinak 2 urte itxita zeramatzala onartu zuen arren biltegi moduan erabiltzen zuela eta ez zegoela utzita adierazi zuen. Epaileak ordea kontrakoa iritzi zion eta halaxe jaso du ebazpenean.